Ikasleok, segidan udarako gau luzeak kantuaren koreografia ikasiko dugu. Gogoratu, kantu honen letra ikastea ez dela beharrezkoa, baina dantza ondo-ondo ikasi behar duzu, eh? Animo! Lagunok, kantu honetan hiru zati bereiztuko ditugu, beraz, goazen pixkanaka hiru zati horiek ezagutzera. Lehenengo hauxe izango da, oso erraxa, bina bat egingo dugu. Zer den bina ba? Bat, atzetik pasako dugu, eta itxi, bat, bi, hiru eta itxi. Besoak sartuko ditugu, bai? Hori da, zabaldu, itxi, zabaldu, itxi, zabaldu, itxi, zabaldu, itxi. Eskuineko aldera hasiko gara egiten, eta hau lau aldiz egingo dugu. Bina izeneko hau lau aldiz egingo dugu, bai? Hurrengo pausua izango da, gauden posiziotan hasi, lau pauso aurrera emango ditugu, besoak sartuta, bai? Eskuineko hankarekin hasiko gara aurrera egiten, eta eskuineko besoa gora, bi, hiru eta lau, bat, bi, bai? Bat, bi, hiru eta lau, bat, bi, bai? Besoak sartuko ditugu, eta hemen bi geldialdi, eta atzeraka beste bi geldialdi. Hau izango da lehenengo zatiaren lehenengo zatia, eh? Eta lehenengo zati honen bigarren zatia izango da oso erraxa dena baita ere. Alde batera, eskuineko aldera hasita, mambo, txatxa, mambo, txatxa. Hori lau aldiz egitea izango da, baina beso batzuk sartuko ditugu, bai? Eta hori da, eskuinera goazenean, eskuineko besoa, eta eskuineko hanka, eta ezkerrera goazenean, ezkerrekoak. Hau egingo dugu lau aldiz, eta berdin egingo dugu atzera eta aurreraka, bai? Aurreraka hasiko gara, bat, buelta erdi eta atzera, bai? Mambo, txatxa, mambo, txatxa, besoak luzatuta. Hau geldituko litzateke orduan, horrelaxen, eh? Eskuina, ezkerra, berriro, eskuina, ezkerra, orain aurrera, aurrera, atzera, aurrera eta azkena, eh? Hori da. Hau izango litzateke lehenengo zati guzti guztia. Estrofaren zatia izango litzatekeena. Orain goazen estribilloarekin. Estribilloan egingo duguna da, bat, bi, hiru, lau, bat, bi, hiru eta lau. Bat, bi, hiru, lau, eta berriro berdina egingo dugu, bai? Bat, bi, hiru eta lau, eskuineko aldera, ezkerreko aldera, bi aldiz egingo dugu hemen hau, eta egingo dugu bat, bi, makurtu. Hau estribilloaren zatia izango da, eta ondoren erabiliko dugun beste pausu bat, hirugarrena eta azkena, hauxe izango da, erraxa erraxa baita ere, bat, bi, bai? Indarrez egingo duguna, beso batekin egiten dugunean, kontrako hankaren punta aterako dugu. Lagunok, hauexek dira pausuak, eta orain goazen kantu guztia dantzatzera. Gora, erdia, bera, eta txaloakin hasiko gara. Hori da, gora txaloiek, irribarreekin, poz-pozik, eta publikoa animatuko dugu, eh? Eta prest, binarekin goaz eta, eh? Goazen bina, bat, bi, hiru, itxi, bat, bi, hiru, hori da! Aurrera goazen orain! Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, bat, bi, hiru, lau, bost, sei. Eta benga goazen, estribilloa! Hori da! Gora! Berriro eskuinera! Bat, bi, bera! Bina! Hori da oso ondo! Azkena eta aurrera! Bat, bi, hiru, lau, bost, sei. Hori da! Mambo alde batera, txatxa beste kaldera, segi, eta orain aurrera, eta atzera! Aurrera berriro, eta estribillora, gora beso horiek eta goazen! Hori da! Oso ondo! Berriro! Hori da! Eta pam, pam, pam! Eta goraka joango gara pixkanaka, pixkanaka, bai? Hori da! Behera berriro. Hori da. Suabe, suabe. Eta goazen goraka berriro. Hori da. Eta besoekin, eh? Goazen! Hori da! Venga, indarrez! Hori da! Venga, aupa neska mutilak! Estribillora goaz gero, eh? Segi hor! Eta venga! Hori da! Gora! Hori da! Berriro! Eta bat, bi, berriro! Hori da! Gora! Eta segi! Eta pam, pam! Segi hor! Mugituko ditugu eskuak. Gora joango gara. Eta bera berriro. Eskuak goian ditugula. Eta bera makurtuta, oso ondo.